batzuk elkartu ginen eta COVID-19 azera honekin ba, ikusten genituen zerbait egin behar genuela azkenean gure aita eta amak hori bakardadean gelditzen ari dira hor zahar egoitzetan eta bertzaletik ba debeit ekartu garenean ikusi ditugu zaharretxe batzuetan mintzat karentzia nabarmen daudela. Eta nola gaite indar gehiago egiteko ba, elkarte bat sortu dugu. Zaharretxe gienetan ikusi dugu batez ere ratioak oso gutxi direla eta azkenean langileak ez dutela denetarako ematen. Eta horri gehituz gero, bakardadean bizi direla orain gure zaharrak, ba, karo, azkenean COVID aferarekin hil aldira, baina bertzaletek ere ikusten ari gara beraien kalte psikologikoak, eta ez bakarrik psikologikoak, eta motrizteak azkenean gutxi mugitzen dira, eta adibidez nire eta ba, kristona galdu du lehendabiziko itxialdearekin. Bizitari gabe utzi dituzte eta zaharretxeak bihurtzen ari dira espetxe antzekoak zegoten dira ba, adineko jendea batzutan bere logelan ziega bat izango behar bezala, beste batzutan bere pasillotik ezin dira atera, orduan nolabait zaharretxeak espetxeak bihurtu dira eta jo, ez dira hilko COVID-19-ekin, baina beste gaitz batzuekin hilko dira eta hiltzen ari dira. Bai, antolatzeko bakotxaren ez dakit errealitate propioa azalaraztea eta gero talde bezala indarra egitea adibidez administrazioaren gana agateko edo dena delakoan. Azkenean badakigu batzuk saietu izan garela zerbait eskatzen edo aldatzen eta bakarrik ba, ezin izan dugu eta ikusten dugu plataforma bat edo elkarte bat edukiz gero indar gehiago egin aldugula. Zu berri dugun elkarte honetatik zainduz kuidando izena duena ba, batzari ireki bat egin dugu kondestablen urriaren 27-rako arratsaldeko 6-etan. Orduan animatzen ditugu ahide guztiei ba, arata joateko eta ez dakit, gurekin parte hartzeko eta bere kezkak azalarazteko.